Alive jaialdiaren 20. urteurrena dela eta Bilboko Euskalduna jauregiak orkestra emanaldi hartuko du. Bilboko Orkestra Sinfonikoak The Cure, Radiohead edo Rosalia bezalako artisten kantu klasikoak berrinterpretatuko ditu. Jaialdiaren historian zehar igaro diren belaunaldi eta estilo musikaletan barrena ibilbide bat eginez. Arabako nortasuna eta historia osatu duten ibilbideak ardatz hartuta, Vital Fundazioak bidegurutzea erakusketa aurkeztu du Arkabian. 3 espaziotan banatuta, lurraldearen memoria, bertako ahotsak eta etorkizuneko erronkak uztartzen ditu, ikuspegi kolektibo eta gaurkotua eskainiz. Eta ni hemen bakarrik, zure ibardingo muga maitatuan. Jokai konpainiaren Mugarri ikuskizunean, memoria historikoa eta eguneroko bizitza elkartzen dira muga batean. Antzerkia eta musika tradizionaleko tresnak erabiliz, besteak beste, txalaparta, biolina, biolontxeloa, gitarra eta ahotsa, esperientzia horiek berreskuratzen dituzte. Putzua begibistan antzezlanak eguneroko bizitzako oztopoetatik sortzen diren egoera umoretsuak eta hausnarketak erakusten ditu. Haurrei zuzendutako obra hau igandean izango da Azpeitiko Soreasu antzokian. Pause. Xavier Zeberioren lehen bakarkako lana da. Oskorri taldearen parte izandako musikariak, nikel arpa, ari instrumentuak eta pianoa baliatuz, soinu intimo eta pausatuen bidez eraikitako proposamena dakar. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.